Gaurko agerraldi honekin euskararen zonifikazioa gainditzea exigitzen duen kortezko adierazpenarekin Castejoneko herritarrok bat egiten nahi dugula adierazi nahi dugu. Une honetan bertan gainera antzeko agerraldia egiten ari dira paraleloki Irunberrin. Gaur egun ordea gure eskubideak mugatzen dituen oztopo bat da Nafarroa hiru hizkuntza eremutan banatzen dituen hori, euskalduna, mistoa eta ez euskalduna. Castejonetik hor dago handira jotzen dugu. Handia baitira gure lurraldean nagusitzea nahi ditugun balioak. Justizia da balio handi horietako bat, eta Nafarroan nagusi izaten dugu. Inolako bereizkeriarik egon ez dadin, ez da arrazoi linguistikoengatik ere. Castejonetik hor dago jokoan jotzen dugu. Uste baitugu karta honak ditugula, eta jokoan jarri nahi ditugu. Hor dago irabasteko, etorkizuna irabasteko. Bereizkeriarik, segregaziorik edo eskubideen urraketari gabeko etorkizuna. Euskaraz bizi, euskaraz lan egin, euskaraz jokatu eta euskaraz maitatu nahi duten Nafarrek. Alaz egitea posible izaten duten etorkizuna. Beraz, gaur, Castejonetik hor dago jotzen diogu Nafarroako euskararen zonifikazioari.